Kaixo, ni Olatz Salvador naiz eta euriaren jolastera nator. Bi aukera emango dizkidate, pertsona bakarra tapatu dezaket eta bueno, jolastera noa. Zuako ane, ala belakoko Kris. Joder. Bua, eske oso txarra naiz hontan, Bueno, galdera hau oso zaila egiten zait, biei maitasuna handia diet, baino Euriako bideoklipean agertzen den amonari Krisek egin zion erretratu oso polit bat, eta bueno, nahi badezue ni kanpo geldituko naiz eta biak tapatu, baina Kris behintzat tapatu barret. Izaro versus Sara Zozaia. Ezin dut. Eske. Izaro nahiko prekauzioarekin da bienez eta Sara oso ausarta danez, Izaro tapatuko dugu eta Sara guztiko da eta gozatuko du euriaz. Iker Lauroa edo Gartxot. Hau ere oso zaila da, baina bueno, azkenean Gartxotekin ibili naiz, bai biran, bai abesten, ibili gea elkarrekin esperientzia pila batetan, asko lagundu dit, baina pertsonalean, Ikerrek ere bai, baina bat aukeratu behar denez, Gartxot tapatuko dut, barkatu Iker. Rosalén versus Iban Ferreiro. Bale, kasu honetan Rosalén tapatuko dut, bera ezagutzeko aukera izan nun, eta pertsona bezala ezin da, bera gainditu. Zetangana edo Pedro Sánchez. Zetangana tapatuko dut, eta elkarrizketa bat edukiko dut berarekin, elkarrizketa luze bat, gauza askori buruz, ze kontatzen dean. Pello Reparaz edo Zurin Hidalgo. Venga, orain Esianek taldea utzi duela eta Zurine pixka triste hongo dala, Zurine tapatuko dut, pixka eta animatzeko. Pello Armendariz versus Julen Indra. Joder. Julen kabroi bat danez eta hau seguro berak pentsatu duenez, Pello tapatuko dut eta Julen bustitzera, hala. Bueno, benetan erronka zaila izan da, ni oso txarra naiz aukeraketetan eta gehienak maite ditudan pertsonak izan da, barkamenak kanpoan utzi ditu danei. Besterik gabe esan, nire hau diskoa kalean dagoela, streaming plataforma guztietan entzun gai, badago salgai, eta bueno, aurrerapen kanta hortxe dago euria, eta espero dut benetan gozatzea, elkarbanatzea, eta bueno, bide hontan elkarrekin jarraitzea. Gaztea.